Bai. Usai berezi bat somatzen dut. Bai, eh? Usaintzen duztu, eh? Ez? Pantai altzitik ez dezute usaintzen? Ba hemen, kriston usaia dago. Somatzen alduzu, eh? Bai, bai. Usai berezia dago. Bai, ezta? Nabaitzen zute. Usai berezia dago. Hor, usaina ez, hor, kiratxa. Ba bai, usain bereziz beteko zaigu aurten Donostiako aste nagusia. Gau eromen, 11 telebistan, gaueko 9etatik aurrea, saio berezia. Ez galdu, eta ondo usaintu.